Lehen mundu gerrak imperio austro-hungariarraren eta otomandarraren desagerpena eragin zuen, baita estatu berrien sorrera eta mugen eraldaketa. Baina okerrena da, gerra horrek milioika hildako zauritu eta errefuxiatu eragin zituela. Hemen, Urruñan esate baterako, 107 herritar hil ziren lehen mundu gerran. 30 bigarrengoan eta 4 Indotxinan eta Aljerian. Gaur, gerra horiek guztiek gure hizkuntzan izan zuten eragina aztertuko dugu. Askori entzun izan diot, lehen mundu gerra izan zela euskararen benetako atzerakadaren hasiera hemen Ipar Euskal Herrian. Zuk lehen mundu gerra eta Euskal Herria liburua idatzi duzu, iritzi berekoa zara edo? Bai, lehen mundu gerra mugarri bat izan zen, baina etzen hasiera eta etzen bukaera izan euskararen gibelatzeetan. Urte askoko prozesua izan zen, eta lehen mundu gerra baino 50 urte lehenagotik Frantziak sekulako lana egin zuen lan ideologikoa, egitarrak frantsesteko bidean. Zeren eta egan behar da, oraindik 19. mendeko bukaeran, Frantziako eremuko egitar gehienek etzekitela frantsesik. Lehen mundu gerra justifikatzeko esaten zuten, gerra guztiekin amaituko zuen sarraskia izango zela. Baina handik 22 urtera, bigarren mundu gerra hasi zen. Josu, lehen mundu gerra bukatu, eta handik urte gutxira bigarren mundu gerra. Ez dugu ez erikasten. Irudienez ez, 20 urte gutxiko erabera pasatu ziren batetik bestera, eta hori, ematen zuen lehenbiziko gerra izan zela lankagankea, gerlari kaundiena eta ja azken gerra izango zena, baina berehala hori, hamarkada pare bat pasata, beste bigarren mundu gerra bat, eta hori, mundiala izan zen, beste zen Europakoan hori egitezateko, baina lehenbiziko mundu gerratean egitakoak, bigarren mundu gerratean errepikatu ziren. Izan ere, lehen mundu gerrari buruzko bi komiki argitaratu dituzu, lego diot, nondik sortu zaizu? Aita dut hangoa duzen bizitza, eta orduan eskat nunbait familian historia kontatu nahi nuen nunbait. Komikiak frantsesez daude, baina hemen euskaldunen eta euskarazko aipamenak ere, baitu zemen ikusten da, ez? Estopito.